Carlos Granadako jostun bikaina da gizon elizkoia ez du inoiz neska lagunik izan, baina emakumeak gustuko ditu, desiatzen ditu. Me hamo Alexandra. Carlos, soy sí, el vecino abajo. Carlosek emakumeak hil eta jean egiten ditu. Kontzintzerik ez du baina nina esagutu eta maite mintzen den arte. Manuel Martin Karen bosgarren fiziozko luziak galera honi erantzun nahi dio. Se gertatuko litzateke deabrua maite minduko baliz? Una... Maitasuna koraina edo etorkizuna aldatu diez azuke, baina ezin du nolako azaren aldatu, nortzaren. Ezin du iragana aldatu, ezin du hiltzailea dena aldatu. Nina eta aizparen agiteko Olimpia Melinte aktore rumaniarrak gaztelaniaz ikasi zuen. Zuzendariak gidoia idazten edizela Antonio de la Torre zuen buruan, baina azkenean honek guztiz beren ganatu zuen proban. Te toca te la "Oye, prueba bukatzean esan nion, aragi xerra ekarri dut. Jatea nahi duzu, goi zerdia zen eta gozetuta ere banengoan. Eta hasi eta bukatzerakoan nabaritu nuen. Berak esan zidan, "Oso aktore ona zara, banekien papera nirea zela." Super digo, el papel es para mí. Bere zirekia den aktoriak maizuk egiten du jostun neurritxoarena. Sarietarako indartzu da kanibal, zine aretuetan urriaren amaikean izango duzue.